azkenean hemen jokatzen dela gure industriaren etorkizunaren parte importante bat, ez? Munduan zehar, ba, lehiatzen ari dira makina herramientako enpresak, eta hoien babesa gure partetik bintzat ezinbestekoa da. Ikusten dugu gainera makina herramientak diskatan txindaritza markatzen duela euskal industriaren ikuspegitik eta Gipuzkoako enpresan ikuspegitik, eta hoiei babesa ematea, eurekin egotea, euren pultsua ezagutzea baita ere guretzako oso garrantzitsua izan da. Hortik aurrera, ba, nik uste dut behin berriro ere errepikatu beharra daukagula zein den gure enpresen funtzio soziala. Uste dugu gure industriak eusten diola gure, ba, ongizat estatuari eta gure egoera ekonomik eta sozialari. Oso ordezkaritza garrantzitsua, mundu mailan gipuzkoarrak erreferentzia gea makina herramientan, eta gure babesa eta azkenik eskerrik beroenak eskaini nahi genizkien enpresa hauei, mundu mailan erreferentzia hori, Gipuzkoako erreferentzia hori eskaintzeagatik. Nik uste dut Gipuzkoako Foru Aldundietik babestu eta indartu nahi ditugun bai berrikuntza teknologikoa, bai internazionalizazioa, eta batez ere, ba, pixkat langilegon profesionalen maila kualifikatu hori, altu hori, makina herramientan, sektore honetan asko indartzen da, eta guk ere Aldunditik, ba, indartu egin nahi ditugu.